komunitate minorizatua da euskal komunitatea. Euskal Herrian bizi garen 3 milioi biztanletatik laurdenak baino ez dakigu euskaraz. Gaztelera eta frantsesa bilakatu dira hizkuntza hegemonikoak Euskal Herrian. Nazio hizkuntza den euskara menpeko bihurtuz. Euskaldunok, bigarren mailako herritarrak gara gure herrian. Euskal Herrian, Espainiar eta Frantziar estatuak dira ordezkapen prozesuaren erantzule nagusia. Baina erasoak eraso, euskaldun izateaz harro garena izaten jarraitzeko nahia eta gogoa askotan erakutsi dugu euskaldunok. Honi esker 11 proiektu sortu ditugu ordezkapen prozesuari aurre egin eta euskaraz bizitzeko nahiari hauspoa ematen. Hala ere, asimilazio prozesuak bere horretan jarraitzen du, eta munduko hiritar izateko gonbidapenak jasotzen ditugu etengabe. Sasi artean ibiltzea nekeza da, baina horregaitik ez diogu euskaldun izateari uko egin. Garenari eutsi behar dio. Hasteko asimilazio prozesuak gugan izan duen eragina onartzea dagokigu. Kontzienteki edo inkontzienteki gure eguneroko hizkuntza praktika sumisua bilakatu da. 7 euskaldun gehi erdaldun bat berdin 8 erdaldun ekuazioarekin amaitu beharra daukagu. Eta honetarako autoestimua berreskuratu eta euskaldun izatearen harrotasuna eguneroko jardunaren erdigunean kokatu behar dugu ezinbestean. Eta jokabide aldaketa hau bultzatzeko norbanakoaren determinazioa ezinbestekoa da. Euskaraz bizitzeko hautua egiteaz gain, lehentasunezko estatusa behar du euskarak bere lurralde osoan. Baina aldaketa hauek ez daude gure esku. Horregaitik, burujabetza behar du Euskal Herriak. Euskalduna eta burujabeak. Biak dira aldaketa garrantzitsu honen oinarriak. Sasi guztien gainetik, euskaldun eta burujabe. Gure etxeotan etxeko sua. Amak zaindu izuenik, arreta amotsu.